Arratsaldeko 4 gutxi iritsi da eguna, iritsi da binakako txapelketa nagusiko azken norgehiagokaren eguna, finalaren eguna, Nafarroarena, nor baino nor gehiago, Altuna hirugarrena eta Ezkurdia, Laso eta Albisu aze lau pilotari, aze mailako finala geratu den, eta ikusiko du ea zen olako norgehiagoka ateratzen den. Hemendik hiruzpalau ordutara jakingo dugu txapelduna nor izango den, baina horren aurretik egin dezagun atarikoa, errepasa ditzagun finaleko gakoak, nor da favorito, non egon daiteke finalaren giltza. Gauza asko daude iruzkintzeko, gainera kontuan hartu behar da atzo Laura Pausiniren kontzertu baten ondorioz une batetik bestera zirte dozarte eginda, holtza kendu behar izan dutela eta berriro ere pilotalekua egokitu, horrek ere zoruan eta behar bada eragin dezake, eta gogoratu behar da baita ere naiz eta pilotak oso modu egokian zaindu diren eta ongi egon diren, orain pare bat aste egin zutela pilota aukerak eta beraz horrek ere eragina eduki dezake behar bada, baina ea zer gertatzen den partida hasi arte eta piloten joera ikusi arte eta ezin baita ezertxo ere esan. Aipatu moduan, Altuna, Ezkurdia, Laso eta Albisu 3 partida jokatu dituzte elkarren aurka txapelketa honetan, 2 lau pilotari hauek, batean Unai Lasok ezpaitzuen egoterik izan, lehen bizikoan Gasteizko hogetan sekulako xeatua eman zieten, naiz eta norgehiagoka hasiera gogorra izan zen, gerora Lasok eta Albisuk biek ala biek aparteko erakustaldia eman zuten eta Altuna eta Ezkurdia txiki utzi zituzten. Bigarren norgehiagoka hain zuzen ere Iruñako Nafarroarena pilotalekuan, gaur finala jokatuko den pilotaleku berdinean jokatu zuten eta bertan Peñak jokatu zuen Lasoren ordez. Orduan ere Laso Albisu bikote titulararentzat izan zen garaipena eta azkena eta berriena finalerdietan daukagu Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatu zuten partida hori eta bertan Altunak eta Ezkurdiak irabazi zuten, beraz dena oso orekatuta dagoela esan daiteke, momentuz 2 garaipen Laso Albisu bikotearentzat, garaipen bat Altuna Ezkurdia bikotearentzat eta finalak ikusiko du, ea balantza uzten duen Laso eta Albisuren alde, ala berdinketa, baina sari bikoitza noski edo sari hirukoitza Altuna eta Ezkurdiarentzat izaten den. Argi dago Altunak eta Ezkurdiak behetik gora egin dutela txapelketa honetan eta finalera oso puntu honean iristen direla. Joseba Ezkurdiak batez ere atzeko kuadro horiei neurria hartu die, pilota askoz ere gehiago kendu du, beste modu batera jokatu du, esango nuke aurrerago ere aritu dela azken partida hauetan eta behar bada horrek ere mesede egin diola, ezin da ahaztu gainera finalerdietan 3 norgehiagokak irabazi dituztela, horrek ere zerbait esan nahi du, naiz eta 3. hori Jokin Altunak ez zuen jokatu, Dariok jokatu zuen bere ordez, eta Jaka eta Iztuetari txapelketa honetan maila ona aparta eman duen bikoteari 22 eta 7 irabazi zieten, egia da egun horretarako jada Jakak eta Iztuetak ez zutela ezertxo ere jokoan, baina horrek esan nahi du Joseba Ezkurdiak behar bada esan zitekeen, ez? Jokin Altunarekin bakarri jokatzen du honek ondo, ez. Dariorekin ere jokatu zuen eta Dariorekin ere sekulako astindua eman zieten Jaka eta Iztuetari, beraz Joseba Ezkurdiak argi dago gora egin duela nabarmen. San Mateoetan ere maila ona eman zuen, naiz eta finala galdu zuten, txapelketa honetan hasieran kostaz ditzaion, baina azken partida hauetan eta batez ere lehen fasearen azken zati horretan erregulartasuna hartu zuten gainera biek, kanpoan geratzeko zorian egonda eta finalerdietan jokatutako norgehiagoka guztietan jaun eta jabe izan dira, beraz oso momentu honean iritsi dira, eta Laso eta Albisu berriz nahiko bestelako bidea lehen fasean nagusi izan ziren, partida bakarra galdu zuten, 14-13 irabazi, eta gero finalerdietan lehen partida irabazi zuten, gainera ongi irabazita, bigarrenean Altuna eta Ezkurdiaren aurka Albisuri kaioa ireki zitzaion eta horren ondorioz Ataungo atzelaria oso larri aritu zen eskuin esku horrekin, eta horren noski Joseba Ezkurdiarentzat norgehiagoka askoz ere erosoagoa izatea eraman zuen, eta gerora
aldiz azken partida epikoa izan zen. 21 eta 17 atzetik joan ziren, Laso eta Albisu, Elordi eta Zabaletaren aurka Logroñon, eta irabazi egin zuten, 22 eta 21. Batez ere azken zatian, Unai Lasok bere izar sena atera zuen, eta esango nuke beste pilotari bat izango baliz kantxan, ez lukeela lortuko, baina Unai Lasok erakutsi du, txapelketan zehar eta orain ere izar sen hori baduela, horrek noski Jon Ander Albisuri lasaitasuna eman dio, eta hobeto jokatzeko aukera, askoz ere pilota gutxiago galdu ditu eta gainera askotan agindu egin du ataungo atzelariak, eta hori noski Unai Laso aurrean eduki duelako izan da, asko laguntzen du, artista da Unai, tantoak amaitzeko gaitasuna, baina horrez gain apartekoa hala du, sotamanoz luzatzeko, ezker gantxoarekin luzei hartzeko, ezker gantxoarekin defenditzeko ere, sekulako besoak ditu, indarsuak, eta horrek Jon Ander Albisuri asko lagundu dio, txapelketa osoan zehar. Beno, favorito, nor? Nik Laso eta Albisu ikuste ditut favorito. Iruditzen zait, oroar egin duten lehen fasearen ondoren, eta batez ere azken norgehiagokan azkenera arte erakutsi zuten lehiakortasun horrek etiketa hori eman diezaieke dela, gainera aste honetan zehar Unai Lasok ere esan du, eurak pozik daudela, favorito izan da, baina ez diela aparteko presiorik edo suposatzen horrek, pozik daudela, eta hori noski pilotari baten ahotan egotea garrantzitsua da, ez? Azken finean, bai, favorito gara, baina gurea egitera irtengo gara kantxara. Eta Altunak eta Ezkurdia berriz, egia da Jokini Nafarroaren pilota lekua behar bada ez dela bere kutxunena, jokatu dituen final gehienak galdu egin baititu, amezketako aurrelariak, beste bat uste dut irabazi duela soilik, beste dena galdu egin ditu bertan jokatutakoak, eta Unai Lasok berriz, okerrezpanago bi final jokatu ditu Nafarroarenan binakak, jokatutako bi finalak Imazekin, eta bia galdu ditu. Beraz, gaur noski, arantza atera nahiko du Unaik, eta gainera gaurkoan hainbeste emozio sortu daitezke ez, finalak beti bereziak dira, baina gaurkoa esango nuke azken urteetan lau pilotariak oroar hartuta geratu den kartelik ederrena izan dela. Hau da, batetik Jokin Altunak, bere 17. finala jokatuko du, eta binaka bere bigarren txapela irabazi dezake, Ezkurdia egungo aurrelari txapelduna da, aurreko urtean Rezustarekin irabazi zuen, eta aurrean eta atzean txapeldun izaten den lehen pilotaria izan daiteke, Unai Lasok hiru txapelak irabazteko, edo irabazi dituzten talde esklusibo horretan sartzeko aukera dauka, gogoratu behar baita buruz burukoa irabazi zuela 2022an okerrezpanago eta lauterdikoa ere irabazi zuela, joan den urtean Peio Etxeberriaren aurka, eta Jon Ander Albisurentzat eraman duen ibilbide luzearen ondoren eta goi mailan daramatzan urte luze guztien ondoren lehen txapela izan daiteke binaka. Beraz, denen pilotari guztiek badaukate txapel bat gehiago izateaz gainez, eta txapel berezia noski, gainera zerbait aratago doana, eta hori ere pizgarri handia da finalarentzat, eta ea zer gertatzen den, benetan final ederra da, ikusteko edo hasiera batean mintzat, gero finalak onak izatea zaila izaten da, hemendik 30 ordutara edo jakingo dugu nor den txapeldun lana hala ere, biek ala biek irabazteko gogotik egin beharko dute aurkariek, ez dut uste erraza jarriko dietenik eta. Gogoratu beraz, Nafarroarenan arratsaldeko 5 aurrera, Altuna eta Ezkurdia, Laso eta Albisuren aurka binakako txapelketa nagusiko finalean.